Baso elkartekoa gara, eta Baso biziakeko eta beste talde eragileko batzuekin batera, adibidez Bergarako erreka garbiketa komisioarekin, urrian eta iraila eta urrian zehar egin ditugu hainbat ekintza. Bat izan da errekan garbiketa Elorragitik hasi eta Mekolalderaino, Bergararen kasuan, baina horrekin batera landare aloktono ero exotiko inbaditzaileen lehenengo hurbilketa bat egin dugu. Kontuan izan da, landare hauek kalte handia egiten diotela bioanistasunari eta zailtasun handiak sortzen dituztela ibar basoaren lehengoratzeko lanetan. Honetan fokua jarri dugu 4 espezietan, nahiz eta gehiago diren kalte hori eragiten ari dianak gure ibar basoetan. Garrantzitsuena gure ustez zuhaitz forma duelako sasi-askazia dugu, robinia, pseudoakazia. Bigarrengoz piperbelar japoniarra, falopia. Gero frantses patata, eliantemuna. Eta azkenik tximeleta zuhaitza, ero bugleia. Oie guztiak daukaten ezaugarrietako bat da hasi asko edatzen dituztela eta beste batzuk gaina bere sustrai zati txikiekin ere erozein eremu libre gelditzen dena izan uholdeatikan ero herrilanak ero soilketak egiten dielako segituan bertan finkatzen dira eta galerazi egiten dute ibar basoko bertako espeziak aurrera egin dezaten eta basoa berreskuratu ero lehengoratu da. Hau oso larria denez, honek egiten ditun kalteak eta aurrera begira gehiago egingo ditunez, exigitzen diogu ura agentziari, Eusko Jaurlaritzari eta udalerriei behingoz lanketa bat egin dezatela, diagnostiko zehaz batekin eta estrategia bat sortu dezatela hauen inbaditzaileen ahalmena murriztu eta ibar basoak berreskuratzen jartzeko.